Euskal preso politikoek hamarkadak daramatzate hainbat motatako erasoak, salbuespen egoerak eta herri bezala zapaltzen gaituzten. Estatu ezberdinengatik mendekuan oinarritutako zerrenda luze bat pairatzen. Guzti honen barruan dispertsioak ere berebiziko garrantzia duka. Presoa senide eta lagunengandik gehiago urruntzea eta bakartzea helburu izateaz gain, 100 kilometro egin behar dituzten horiek errepidean astebururo arriskuan jartzen dituelako. Urte luzez, hau jasateaz gain, mundu mailako birusak sortu duen alarma egoera honek, askoz gehiago areagotu ditu presoek bizi dituzten baldintza gogorrak. Hala ere, gure auzokidea den Patxi Ruizek, maiatzan hasitako muturreko borrokarekin, Euskal Herrian alarma egoera COVID-19 baino lehen bazegola bergogoratzeaz gain, bere autuak barrenak nahasi dizkigu. Erahildako militanteak eta dispertsioak erahildako senide eta lagunak bereziki izan dira, gogoan izan ditugunak. Espetxean bizi eta honek sortzen dituen egoerak baitira Euskal Herriak aspalditik bizi duen alarma egoera, eta argi dago hau amaitu beharra dela. Askida zama guztia barruan daudenen gainean jartzeaz eta egoera hau preso daudenen senide edota lagunek bakarrik bizitzeaz. Auzo osoaren elkartasuna, konpromisoa eta erantzuna beharrezkoak dira bidegabekeri guzti hauei erantzuteko. Horregatik, familiares y amigos por culpa de la dispersión. Por eso, el peso de toda esta situación no puede caer solo en los que están dentro, ni en sus familiares y amistades. Tenemos que unir fuerzas y conseguir soluciones. Por todo esto, desde Txantreako errepresioaren kontrako taldea, Txantreako preso ohiak, Txantreako presoen senideak, Lubaki kolektiboa, Txantrea memoria, Txantreako talde feminista, Karranka, Ernai Txantrea, Txantreako jai batzordea, Txantreako asanblada okupa, Txantreako ikaslea bertzaleak, auzotegiko talde eragilea, Bernarte Txepari ikastolako apimako junta, Kaskaiuetako kultur elkarteko junta, Peña Harmonia Txantreanako junta, Akelarre kultur elkartea, Artzara elkartea, Sarteneko elkartea, Txantreako zanpanzar taldea, Tekiz Trail, y Txantreako Sokatira taldea, queremos invitaros a la manifestación que hemos convocado para el 3 de julio a las 7 de la tarde partiendo del Parque de Irubide bajo el lema Euskal preso politikoen alde gurea da lekukoa, reivindicando el final de todo tipo de malos tratos hacia los y las presas por parte de dirección, médicas y funcionarias y demás en las cárceles, libertad para los presos enfermas y de avanzada edad, que los y las presas que hayan cumplido las 3/4 partes de la condena sean liberadas. Y por último, que los y las presas políticas vascas sean trasladadas a Euskal Herria. Estas reivindicaciones son el primer paso para la solución a lo que viven los y las presas políticas vascas y sus familiares y amistades. Por ello, es importante seguir en las calles y mantener viva la reivindicación por los y las represaliadas vascas. Porque el testigo es nuestro, sigamos luchando por los y las presas políticas vascas. Txantrean nahi ditugu.